Gure gaurko gonbidatuaren historia kontatzeko, 4, 5 edo 6 saio beharko genituzke. Ez alda ala, Paulino, pentsatu aldezu zer kontatu eta zer ez kontatu gaurkoan? Ez dakiz nundik hasi. Ez dakiz Bueno, baina hasiko gea. Hasiko gea, eta eske, txiste kontalari, garraiolari, tabernari, showmana, zeo zehaztu aldet? Bueno, igual xoxer, baina, bueno, kontatuko jau, ez da? Gaur gurekin, Paulino haudit ja, bai, zurbilko bordatxo tabernakoa. Bueno, lagunak, eta Paulino gauza banekin, txerria egon bihartzula gaurko errezetan, ez da? Hombre, hori nire kontzoko gauza da. Alaldek, urdai azpiko mostene fin ibiltzea iz, Moste baino, ezurrak entzen. Ezurrak entzen, eta gero banatzen da dana, ez da? Zenbat urdai azpiko garbituko dituan nire bizitzan? Oia, kontu ez ziniatea, baina bintzat, eukitu temperadak hastian, o hilebetien 2000 egiten ditula. Baina paletak, Paletak. Hilabetian 2000? Bai. Atea kontuk. Bueno, gaur ringo deuna da, txerri solomua, eta saltxa berezi batekin limoiakin, eta gero patatakin ningo dugu zehose, oso berezia. Ikusiko zue, taldi berian, hemen garbi da ondo pasako dula. Paulino. Fijo. Bueno, lagunak eta Paulino garatuko eta errezetakin nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dakau txerrian lomua, eta lomu ingo dugu xerretan moztu, eta soja saltzan ondutzen utziko dugu. Bale, behin onduta da honian, ingoitugu bertatik atea, eta ingo dugu soja saltza hori, hartu irina eta arrautzakin nastu. Ingo deuna da, bertatik pasa eta prejitu, bale? Eta gero ingo dugu limoian saltzan sartu, bale? Beste alde batetik eba ingo dut, tipulin hau lagungarri bezala, Julian moztu, eta lagungarri bezala jartzeko platerian. Baina limoian saltza ingo deuna da, ingo ditugu, 5 edo 6 limoietikan zuko atea, beste limoietikan gajotxuak atea txukun, mamila, eta saltza ingo dugu. Bai, oliasko saldakin, soja pixkat, azukria, eta harto irinare bai. Eta ingo deuna saltza pixka murrizten danian, ja, prejetzitu dunean txerril lomua bertara sartu. Vale, hori izango toke zitriko hori eukiko. Eta gero esan duna patatakin gauza berezia. Patata ingo dugu egozi, hori ez da berezia izango. Baina behin egozita da honian, ingo dugu atea, eta hemen dakau irina, harto irina kasu honetan ebai. Ingo dugu zanpatu elkarrekin, eta ikusiko dugu ze testura dakan. Ore bat inber dugu, masatxo bat inber dugu. Orduan urpizka berbau, botako jo. Takatza puntua ere bai. Eta ingo ditugu bolatxo batzuk, gero ingoitugu zanpatu era berezi batian, eta perretxikoan forma emango jo, ikusiko zu, barrengorrik jana. Eta ingo dituguna da, egozi, eta behin, egozita daudenian, ingo ditugu saltza baten sartu, saltza, mejunge bat esango genuke. Mejunge horiteko ingo duguna da hemen, 3 ale baratzuri txiki-txikiin, hemen dakau, sesamo olioa, piperrautza, azukre pixkat, soja baitare, eta gero xibuleta txiki-txikiin da. Orduan horrea sartuko ditugu masa berezi hori inda, eta aberaztu ingo ditugu. Eta plateran jarriko ditugu lagungarri bezala. Errez esan de? Errez esan de, guain berre. Ire errezeta famatutako bat bordatxo tabernan mingainaek. Eta ez ekarri mingaina o ekarriek? Bai, mingaina sobran, eta? Sobran, ikba. Baina ze goxua egiten dek, Bai, oso goxua, eta gero gauz bat izan da, harrituta gatu nezein gauz bat egin, ez? Bai, migina. Baina, jende etortzen zen, ez atezu, Qué bueno, digo. Qué bueno está la lengua de Paulino. La lengua de Paulino. Y eso que no me ha tocado, Eso goxuak, eta nola piparrakin, eta asko atatzen da. Ze ona. Bueno, martxan jarriko gea, lomo hau txikituta sartukoet, patata egosten jarrikoet, eta ingo deuna da betu, tipulin hau Julian amostuko zu, potxatzen jartzeko, bale? Perfecto. Zino be, venga, tandik aguretan jarrikoet, eta bueno, danan gainetikan tabernari zea guantxe, ez da? Asi gore, ez? Asi, zure kontu honean gota organikua, eta bestia fin utziko dugu, sartai batian. Kontatu diguk, guain tabernari zea, bordatxo taberna dakazu
Usurbilen, Bai. eta, bueno, lehenko erreportaian nintzen nigun, aragi egozi jaearra, Hoi izan da, osea, pentsatzen zuzemat urte dazkan bordatxo, Bai, beti danik, aragi osi izan da, osea... Erreginetako bat. Bai, bai, gaztia, zarrak denak, aragi osila, eta kuriosio da, aragi osila, askotan, txoizu, ez, Bai. aragi osila bakarrikan. Utzi. Utzi. Ze botatzeo, gatza potolo eta aurrio Ez. birgin pixkat, Ez. oso ze botatzen jo? Oso gutxi, nik normalien fine erabiltzen dut. Vale, Ez dakit. fine botatzen Igual da jo. otxuran Bai, gatikan otxuran gatikan, oso ondo. Errexago kalkulatzeko dago, eta hola ditu Kuadrilla aizelako. handia daudenien ez dago, ne txoizuakin, igual Claro, gehiago jateko, claro. ez baino, aragi, pintxoa, hori tartian, aragila, Gainea hor gelatinak eta zukuak eta nago bilan gelditzen Hombre, ditu yo, eta... zuk erabakitzen zuen, no da dan, jo, pues, batzu izateia, pues, no da, zeio... Bai, segun ze pusketa da, edo bai gelatinagoa, edo... Txikitu pixkan nastu eta... Claro, danetik pixatek gitzeko, ez da? Claro. Zein da eragila egosteko erabiltzen dezun pieza preziatuena? Zankarro ja erabiltzen zu? Zankarro erabiltzen, baina nastu iten dut. Vale, Bai. vale. Batzutan egiten dena nastu, zatik ja horrek ematen dio, ja beste... Beste ikutu bat, ez da? Bai, ja ez da, jo, batzutan, ez? Aragila gorra da, ez da gure kasua. Claro. Hor beti xamurra, ez da? da? Eta gero bat esan zut, aragi osanik dagate olla bat, Bai, bereziak, Bai. beste egit ikusi zut, goien, hola, tapa jarri eta Bai. gero, junta bat, Bai. jartzen da. barruan. Ez kanpotikan. Kanpotikan junta. Bai. Eta gero, pak, altzatzanian, puf, puf. Ja, beha Eta jartzen. irakiten aztenean, bi ordu. Bi Fuera. ordu. Baina zer dek, osea, olla presion bezala dek? Oidek, ez beha da, bai. Beha da, bai. Vale, espresan. Eta gero, aragile ez dut sekune, ez tipulik, ez azanaiuk, eta ezer gabe. Ura eta aragila. Punto. Punto, Eta gatza gero, ja, buketzen zunean, ja, Ba, atea gainetik, baino, eta kitu. Gatzik ere ez, kasualan? Ez. Batez, Zatek, irakiten, saldea obei aragila, fuertu Vale, orduan xamurra gelditzen, eta gero azkenengo ikutu plateran bota, eta listo. Eske, urtetan, bai, tipula, borrua, ez dakitzen Bai, botet. bai. Baina, azkenean, kontuatzea, hobena, ezer gabe. Bai. Dio norbeak etxian, Hor baziok esan bat gaztelera dana de la sencillez al éxito. Askotan, ez da? Claro. Du menos es más, bai. Gutxi Claro. gazte genian da, hola teatzen zu, produktuan esentzia, ez da? Claro. Ondo. Bueno, eta bertan, zenbat denboa zuaz ja, Usurbilko taberna hontan? pues ja zinitzen, bordatxo hartu nula, pues igual 16 bat urte dola. Bai, Bai? 16 urte, ondo. Bai. Eta hasi zinanean, guain bezala zan? O zuk aldatu zen un Ez. historia desente? O... Asko aldatu da. Asko aldatu da. Zatik lehen zeon komedro txik bat zakan. Bai. Baina, karo, baino lege berri joanekin. Moldatu behar izan zenun. Bai, komona, bakizu nola dan, elbarritu entzako eta Bai. jarri beharra, eta bueno, horrekin aldatu inda, eta bueno, egile esan, dotore jarri gendu, eta bueno. Eta guain, taberna da, jatetxe bezala jarraitze du? Ez, da Ez, taberna. taberna da. Pintxo arrazituak eta plater kombinatuak, hola, Oidek. eosin herritan dauen taberna normalek, ez? Betiko taberna mitiko bat, Hoi ez da. dela. Vale, eta orduan, zer urtan irikitzezu hori? Goizetikan, amaiketakoako irikitzezu, o gozaiak ematituzu, o nola Nik dikoa? goizian bostetan altzetzen naiz, Bostetan? bai, eta martxan jartzen. Okina emate du zehala? Igual, ez, baina bakizu, martxan jartzen bera gozar ditu, ez? Karo. Baina iriki zazpidan beti. Iriki zazpitan. Aztenetik, Goizo. Eta oso gustora, Eta- gainez gozariak, langileak etortzen dira, eta bakizu, iriki baino lehen beti etortzen bat, me puedes sacar un café? Eta bai, motel. Bai, motel, sartu barroa. Salto barrua. Vale. Eta fregatzen abare, tómatelo fuera. Ondo. Bai, es que... Naturaltasunakin, Claro. realitateakin. Jo. Eta zesan behar nizun, goizetik gaina jendia zazpinean ikitzunen gazilla badakazu, tortillaen bat zehose, o aurrena... Azten ez ja, irik baino lehen ja tortilla egiten, txorizo egosiak, Vale. mingeina, dena. Vale, dana martxan Zazpitarrik jartzen baino leheno, ja, beteta dau. Orduan- Normal barima dijoa, ba. Vale. Ze, ona. Bai. Hori jendeak asko eskertuko gu, ezta? Asko, Bai, bai. zatik gainea, nire gazizalia naiz goizetikan. Ni okina izan da, eta gaina kruasan egite ditutela bestia, baina ni igual horregatik, hainbeste gozo tartian, ni betire goizeko sortitan, ja, zehose gazilla. Gauzak aldatzen dihoazti, baino, alegina jendi gustatzen zaio. Ebakila eta tortilla pintxua. Bai. Eta gero, gazti edin, eta, oza, aragi, tortilla, rara, jamon jorgaztakin, Bai. txakakin, Hala da. Gu adibidez hori arginen hone
bai, lehen beti itezuan tortilla, ba, 10etan zukaldari sartzen zianean, 10etan tortillain, da 10 zerritako, 11etako tortilla otezan. Baina beti behandu irutze zitekon, beti behandu. Eta oain, nola jendia jutean batzuk bufeta jartzea eta hoteleko antzako, ja 8 zerritako tortilla tabernan. Bai, 8etan iritzen dugu. Bai, izatik angoizian jendia nahi izateu, tortilla pusketa bat, bai. Bai, eta gaina kafiagin oso ondo sartzea. Batzuk esatu, nola leike guzian tortilla, bai, tortilla eta, arkumia balimazioan, barroa. Ona, Paulino. Bueno, eta gaztetatik tabernari izan zea, o nola izan da zure ibilbidea? Bira, nik nire egizaba zakan kastorenia oi hartzunen. Bai? Eta ni hasi nintzen, kaskuak eta kajetan sartzen. Ba, beti botilleruak eta bestiak. Eta patata suitzen. Patata suitzen, ona. Eta hola ikastek, sakoak indain, Eta gero izan zen gauz bat oso beti gehiatu zeitena da, goizebak eta orduan bakitzu ez, ekonomikakin, jo karbonera, eta festetan, bokari jauk ite zuen, pentsatzu, guendala hogeita igual berrogei urte, gehiago. Bokari jauk ez dizun dena irikitzen, tortilla patata, eta potxetan sartu, eta zer gaina jartzen zitu, baina pila, Mondona erra. Claro, nik hortzikan ikasiete. Claro. Entonces zan, bega, bocadillo, eta pimba, bega. Claro, bezkortasun hori, ez da? Eta Paulino, patata suitu. Ona, Paulino. Bota honea, tipula, bota honea. Eta hori zeatik anain gazte, ikasle txarra atzina, no ze? Ez, a ver, bueno, nik uste togon izango nitza ala. Baina, ez deteuki... Suerte ona. Este es su suerte ona. Yo gu etxean... Biarra zeon laneako, ze? Behiak eta guk egunero oso txikitatikan ikuiloko lanak egitea. Aurrena ikuiluko lanak? Bai. Laneak baino lehen Hombre, gu anai asko ginean, eta bueno, bakutzatzen bere lan... Ja, pixkat... Gu zazpi urtegi sortu utekin ja, pues majera garbitu, eta garra patza. Majera da behiak eta jatuen aska. Vale, aska. Gu majeraz. Beste tokitan nesatuen. Eta adibidez, hoi ze lan gustatzen zaizu nitea eta ze, igual, esan desun bezala, nahi bakoitzak ja, zeneukaten azien, eta baina pixka piperringo zen, nugun gauza batutatik ez da? Lan eguatekin ez. Pipertzeno. Vale, baina bengo zan, behitu, hau bi aldu die gaurritia, o zertzan, gaztetan beti dago gauza bat. Ez, beti dago zan, a ber, bakoitzak egitezkiun belanak. Zenbatan nahi zinaten? Behatzi. Behatzi nahi, Zenba garrena izi? Ni azken bigarrena. Azken bigarrena. Sorti garrena, bai. Vale, ni azken bigarrena, baina bos garrena. Ona, Paulino. Eta orduan, bakoitzak zuelan azenukaten, eta zuriz, ze aski, ze tokatzen zizun? Azkan aitia gehiena? Ez, gio, beha idin jane matia, ez? Eta gio ja, urtien zikostin bezala, gio, remolkekin esnian. Indarra azten aitzan bezala, lan berrik. Bi ematen bi marmita berregoz litrokoak, beste marmita 15 litrokoak, eta holaxe, eta ordu, sardo, Kupelano... Ez, ekartzetuen lastuen fardon lokarriaikin, altxekin lotu iteken du, eta remolkekin, jata, eunero. Kopeletxe tortezan, zazpitarretan, puntual. Eta eskolan eza baina barrimazion, izkutatu eta eskapatzen utzi. Eta horrea, hombre. Ona. Baina, eguneroko lana oso... Baina, gaur egun eskertu itet. Bai, ez da. Bai, horrek emandik indarra, eurrea saitzeko eta energiak bizitzeko, ez da. Eta gero, erosen laneako, eta berran hasi nintzanean, esatzen du, hau lan alda. Bai, ez da, bai. Inda, atzaparrak inda eta gauputza inda. Baina gozot, esango dit, errarin hasi nintzanean, 83 Bai. Taberna sartu baino lehen, paete kontra jarri. Badita, pipa. Zertako, eurrian? Jaro, eske nervioak... Futbolista zela jateatzekoan bezala. Baina ja, horrenok egunak ez, gaztiak nervioak euki berdu. Bai, dudik gabe. Egia esan nervioak, bai, batzui falta gaur egune, baino... Gehiagi. Baina etorreko ja, batzuk etorreko ja. Enteatu berko goezea, bizitza hola da, indain, ez da? Bai, inberrado. Dukal ikasi egin du mintzak. Hala da. Bueno, jaunak, hementxe patata martxan dakau, tipulina martxan dakau, hementxe ondutzen dakau txerrila, eta Paulino bitartean erreportai bat ikustea jungo gea, ikusiko zue eskoriatzara eta eundeko gauza goxua prestatu due. Akeitara goaz.
Kaixo Joseba, eguerdion, ongi etorri Eskoitzara. Ni Maite Zubia naiz eta Akeita Taberna erakutsiko dizuet. Nire gurasoak etorri ziren ona 1979an erosi eta hemen bertan montatu taberna bat. Betidanik indi hemen pintxuak, nire ama izen da oso sukaldari ona, nire irakaslea esango dut, eta hemen ibili gara lanien, nire aizta eta biok gurasuekin, oin dela 5 urte, animatu initzen, egin nuen erreforma txiki bat, eta oin arduradun bezala ninaz. Izena dator Akeita erderaz kafe, hortik erabaki zuten Akeita jartzea. Zabaltzen dugu 7etarako, eta ja 8etarako pintxodanak jarrita egoten dira. Askotariko tortillak ikusi dozue, urdaiazpiko, txorizo, horrelako gauzak. Eta nire ama lehen prestatzen zuen txarribelarrixak eta tripakiak eta horrelako gauzak. Eta nik hortik bakarrik txarribelarrixak mantentzen dut. Gero eguerdizen ematen dugu baskariak, izaten dira plater kombinatuak, bokatak, rasinuak, eta hamburguesak eta sandwichak. Gabian ere bai aukera hori badago. Unibertsitatea dagoenez, gure bezero holan martxosuenak esango dut, unibertsitateko ikasleak dira. Tortilla jaten etorten dira unibertsitatetik ona, eta badaukiet iradatxo bat, ja ezagutzen dozue Akeita nolan funtzionatzen dan, eta gure bozue oin errezeta bat egingo dugu. Gaurko errezeta txerri iberikoaren karrilerak da. Errezeta hau dauko gure kartan eta ataratzen du bai bokatan eta bai platerran. Bokadioan arrakasta desente dauka. Patatekin, arrautzekin, edozein gauzakin jaten daue. Eta gero, klasikuenak direna, platerrien jaten daue. Gure karta da nahiko basikoa, baina da gusto honekua. Dauko bebai kroketa, rasinotan, etxekuak, eta bebai dauko aukera veganoa. Dauko bokata bat, dauko plater bat, eta dauko hamburguesa bat. Barazki epotxeten diran bitartean, karrilerakin jarraituko. Danetatik inbidatan ni oso gustore biltzen azukaldien ikesi dut, 5 urte hauetan, eta gustora egiten dute. Eta barazkiak, potxatu dienien, botaten dugu ardaua, apur baten irekitzen eukitzen dugu, salda bota. Dauko urunetatik pasauta, orduen oin, sartakinan pasau egingo dugu, gero lapikora sartzeko. Ikusten duzuen ez taberna nahiko txikia da, baina dauko terraza desente, eta guri hori bizitza ematen digu, dauko bi alde, orduen bero asko itzen badau, beste kaldien da freskoagoa, eta hau da beroagoa. Dauko aukera biak. Gertu daz, lapikoan sartzeko, eta bere denbora emun bukatzeko resetia. 40 minutu, irekitzen, eta gero saltza pasau, eta oin platerra montatuko dugu. Pipergorriekin eta patata batzukin. Eta gero, perrejila bebai apurtxo bat. Platerra bukatuta dauko, eta pres jateko. Gure bozue, badakitzue, nun gaude. Eskoriatzan, Akeita Taberna. Hurrengo arte eta mila esker guztioi. Ona, Maite, ona, ze ona, txerrima zaiak, Gauza erraitu gaina, Ezago zua diak. Gelatino zuagola, xamura itxura, bazekaen oie, Maite, mila esker, bezarka daundi bat, eta horrela jarraitu, Paulino enbidia jarraitu behar deu, Jarri, nigun honesta. Bezarka daundi bat, Maite, musu bat. Bueno, gurian jarraitu behar deu, ningo etena da hemen, tipulina martxan dazkau, eta gondutzen. Patatak egozitaka, bakizu telebista magia iteula. Ordu ningo dugu zuritu, eta hartorinakin masatxo bat ingozu, bale? Oso. Emango zuke ur pixkat, emango zu bol bat pixkat handiagoa, hemen iteko masa barruan, bale? Bale. Eta emango zuke ur pixkat, hemen txegarriko deuna, bihar bazu bota. Ez bau bihar ez bota, bale? Ni uste pixkat biharko gula, bale? Orduan, indungo deuna horrela xe,
eta botako josuna da masa horrei geho gatza pixka, bale? Hau hemen utziko deu. La rupertita, Bai, beitu, kalabaza polita, Ostras. Bai, hau bateko paritu zigun. Hore, ire gatikan. Bueno, zuritu, berta bota, eta harto irinakin zanpatu. Eta nik ingoetena da hemen, limoian saltza martxan jarri. Bueno, Paulinho, eta tabernan, ni pentsatzen dut taberna hain mitikoa da, betiko jendia ibiliko gala, ez da? Bai, normalean aztegunean, azkazu betiko kuadriak, langileak, sobre todo langileak, ez? Goiztian goiz, etortzen dira, juntatzen dira denak hor, kafetxua, eta geho, pues bueno, geho, ja, ordua dijoan bezala, pues ja, etortzen da beste jende klasea bat, ez? Ja beti atxoko Andrea, kafe hartzea, eskola humaino lehentxio. Leo, eskola eta gerokua, gero, euskela unie eman da gero bueltakua. Momentetxo, eta gero, ja behin behatzik, ja, langile berez etortzen dira, langileak, berez bueltatzen dira, ameketako itea. Beti. Beti, Bai. Eta hor, gau paseruak eta tokatzen ez xiko goizetan da. Jesus Mareta, Jose. Bai, Bordatxi izan da baita mitikoa, Bai, joe. Ibak izerdan, hilanean humaino lehen, baina, ze kristito hemen da, bega. Paulino. Benetan! Danak irezai, Txo pizka tortilletan hasi, ni baino lehen etorritxateta. Zeba ez zuen patata potxauta garri bentsat, Ja te digo, hoi egin da eukitze dugu, Ondo, aurreatuta, ez da? Bai. Bale, eta zezan behar nizun, asko aldatuko zan leno nola zan da guaine bai, ez da? Ni pentsatzen azkenengo urtetan, ez da? Bai, asko aldatu. Leno tabernan da beti gauetan, da jendia luzeaino gehatze zan. A ber, lehen, afalduta gero zenetzak bera jisten taberna. Itzitea batekin bestekin. Gola zan, bai, zarautzen da tarinia eta bestia, eta kalea junda, mintzate, kafia hartuta, ziarritu erreta, bestia, eta... Oizan, azkenien, eta oain aldatzen dihoa. Oain ziarritua jendia ez du erretzen, traguare dana txarra da, ez dakize, Bai. Baina asko aldautu, bai. Pena da, baina ala da. Bai, ala da, eta bestera bat ikusi behar dut, eta dauna... Nola nahi puskatzia, hor diteko zanpatu? Oidek arrazoia. Bota bertara, gio, sardeskat emango izut, sardeskatxo batekin ibiliko zea. Hola, zanpatu dena, irina bota, eta masatxua prestatu. Guk ikulio bezala, sardia, Bai, da, sardia, onda. Bueno, eta ikuluko lanak eta italdituzu guandikan. Para zerria eta jaztak azu, Ez, ja... Urasuak eta jakuntzian, da, bueno, ja, uare, elegante do. Garrazarra eta, hombre, gola rondo, bueno... Eta kute zeatek, zea, txufla batzuk garrapatzea, o baskai batzuk itea, o zer dakazu Ni gauz bat esan guiz, ne amak, 80 urte intzitio nien gauz bat esan zian. Bai. Paulino, nahi denak elkartu. Eta ne urte betetzean, festein behar deu. Eta, 84an hiltzen, urtero. Sasoi hortan, dama, kiston lia da. Kristona, Bai, eta gio suerte eukinu, pues bueno, ordune telebistan Angela Azkenekin da, eguzkitzekin da, ama, Xabier eguzkitzeta etorrik bat, bueno, ilusioa, bueno. Eta gio alu boi etortze zan semiakin, eta bertuak beha mantzako, hoi izate zan, ona. Bai, hoi izan zan, kategoria. Bazerria juntzan, baino, hor dago, bestasun duetxe elegante garreue, hor bizidea marabila, eta ala zei dizala, ez? Bikain. Hemen, jendiak imierdu, eta telebistan topera ibilizinan momentu hortan, ez da? Ondo pasatzen zen une bai, ez da? Una pasada. Faltan botatzen dezu, momentu horiek. A ber, ez, hoi da trena hartu, eta pasazan, da, gozatu zen duen, da... Ya está. Una pasada. Bai, ez da? Dalitzen parra egiten du. Bai, ez da? Bai, gu bentsatzuekin ditegen ditun kistonak, Aerobika eta tana eta goatzea laiz. Gerri buti. Qué bueno. Artista, Paulino. Madre de Dios. Baina hori jarraituko egiten etxia, no? Pixka, aerobika eta... Eta dia ja beiko aurrea, Ja... Baila unak eta... Horreatik. Ostras, pagat! Ai, ama, Paulino, kontuz, ez ipuzkatu hemen, Ura pixka bat egin. Bai, hor dakak. Bai, horrek bota berdik guain, gaina, irindana, eta guain urakin masatxo bat inberek. Ez egin pasa urakin, zeatikan likidontxea galditzen bat, gero iringein gehiago, patata gehiago txeko egoz, eta horren pixka botatzen jun, eta behar duen nian, masa nahiko, a ber, ez dugatu biuna, ez gogorra, bale? Alegia, nea domina bezala, ez desala oso gogorrea, ona. Ai, la leche, Paulino. Bueno, eta bertan Inglaterrako erregina izan zinan, ez da?
Aitor Gabilondokin. Apa. Personaje, ze ondo pasatzen dut. Hor, eski indeu denetikan, Horrekin deu... Beste bat kontatuko aldean nigen aukena goratzen, oso zehola goratze izena hi. Hor, telebistari bizitako? Josuz maita, Paulipote. Paulipote. Bueno, ben, kungaiuk grabatzea, ondarrua, Paulipote. Paulipote, eta zeite zen. Foto, akainata, vale, joder. Eta zue triste, no? Venga. Zer dat, goizeko ordu bitan. Jornada del 15. No me lo creo. Eta, iziarreko rotondan. Bai. Lau furgoneta ertzainan, oi ama. La que vas a liar. Eta ze, atea eta txistia kontao? Ez? Hor txiste gutxi. Baina, ordu nik kukeinatik, karo, grabatzen dute ginen. Eta, karo, batekin entzan konforme. Eta, ai ama. Hande goda. Ai ama, arrapata pasa. Ertzaina etortzan gazte bat, oye, es que control de alcoholemia y tal. Guai. Y digo, madre de Dios, ikusigo. Tortzea, bestia, aldetikan bestia, igual, 12 bat oldata. Bat, agin horatzata, hombre, zu Paulino zea. Eguzkitzen laguna. Bai, utzi aurreak guten mesedez. Eta venga, bestia etortze zan da. Gastiek. Paulino, sorprendeme. La hostia, te va a sorprender yo. Eta zeite zen un txisten bat kontao? Ne kamiseta de arpillakin. Bai. Guzti de akutxinendo. Venga, segi. Oi, ama. Qué barbaridad. Eta gero, zezen hona kontatu, bai, kontatu gura zai. Ondo, zeak, a Perfecto, ver. nik uste baietz, ez? Bai. Guain gatza botako jo? Bai, a ver, Jose Juanak esaten bezala, nahi gatzai gabe. Vale. Tanto bota gatza, Bai. pur pixka eta hor bazterrean utzi, eta gero ingo dugu masatxua eta bolatxua ingo ditugu gero. Eta baki kamionan bai, hasi zinan lanian, Ez que, amarmia histori zaskat? Amarmia, bai, lauza joetzezkau, bat aukeratu zak. Bat ona. Ode. Ja, junaktzea, Bruselasa, Bai. handa hona enpresek handina, horreno batuko. Eta, paketeria, ustu, tango langile batek. Ne frantzesa bakin horkoa dan, ez? Bai. Eta, la rueda pinchada, tranquilo. La rueda pinchada. Amairu tornillo zaskak. Amairu tornillo. Eta, asinok eta katua, jaibia falta. Ez da posible. Tailerra, karri negitza. Karri zaten, zenek askatu ba. Imposible. Imposible. Soldauta, osertze hono. Bai, oza, jo tubo 3 metroko tubo hartu. Bla! Beka, bueno. Askatu zendun. 3 ordu pasen eskin, entzen. Gorpea aldatzen, Jo erru darrez puestoka, beste torriño luziakin. Bai. Askatzeko, madre de Dios. Kriston treskantza. Nik ustete, A ver. Apuntito karamelo, Apuntito karamelo. Guain, egurra emaioko la pixka. Vale, Egurra emaioko, perfecto. bildurri gabe, vale? Bala, masatxo bat iteko. Igual que eutik gatza, besaba kagena, Kontuz. Pulso asko indituk, pulso asko, tabernan. Gaztetan. Gaztetan bai, Bai, bestela ez, sakulan. Eta zerdek eta, haun beste ordu pasata deo, hartu, errueda aldatu, eta sakoa, aurreko errueda zenetzan atzekoa kapo aldeak gatzezan dela, la madre que me parió. Baina izan bateko pasartu, 10 ordu. 10 ordu, Beste bost, gero. Eta nik uste, un hartan neharra eta dene nula. Bai, Goatu edazki goatzeiz behintzat, ez da? Bai. Katxiz la mar. Jo kamionekin, Madrida asko jutekin mariskoa ematea. Bai. Han euskizkia batzuk, Mariskoa ematea? Bai. Ze mariskoa emateuan? Pues nekora, bogabantia, zentoiluak, osea, gendun Pegaso ekus bat. Orduan, zan bibera handi bat, eta motorrakin, gasoiak itezun, efektu abienturitean oxigenatzeko eta bizik juteko, ez? Eta jutekinean, Vitoria, Aranda, tal, dela pasatzen, eta geho, Merkamadri. Bin junakara, lagun batekin, eta beharakin esan, da, haukutzi bihardiak, aurko, bakitsua, arraiana dao, berdura eta harakin ez. Behakin junitzen. Hori ira utziola, reposo txiki bat utziko jau, eta geho ja pixkat reposatzean nian, gia ingoitu, piezak. Ta,
bueno, reparto egin, nera, kutzikoak batea, vamos a la puerta de hierro, vamos a entrar, batea, bestea. Eta, etortzen zaila, apreton jalo izate, apretón. Eta, Merkamadriletik, bi aldetan taberna, baina Jesuston tabernazak, irulo kafetera, karruakin. Eta, zaila, kakai etorri, jutenak komunea, eta handen adia, beste izit, hola... Lurrian, bai. Bueno, Pun, ara, agur. Jun forgoeta, eta... Ostia, hiltzak, zeutak itzo, meko hagoen laguta. Madriden. Zuluan. Hombre, baina bilazak. Antza da igual, 15-20 batek... Osea, eta komunak eta bestia, eta... Horraztena. Pon. Austeneria. Austeneria. Beira. Topauzen duen? Hombre, hasitxo nola, gitza biztan... Como yo, Dios. Bai, Zapa, fa. Ra, garbitu. Tira. Etxea. Seguro, baina, bueno, felicidades. Postasuna galanta. Da! Ai, ama. Bueno, hemen bagiztak, txerrik itxarraga, masatxue indeu. Hemen txere, oio salda eta limoia martxan dakau. Tipula behitu zeitxura hartzen nahi da, eta zeituan bueltatuko gea. Haue prejitzea, eta bitartian noa jungo gea, Bagabiga faktoria jungo gean, Garagardo eharra itegue, baino gaurkoan txerrik ostila erakutsiko dugu. Hemen txe Donosti, oazen bertara. Kaixo Joseba, Gabi naiz, gaur Donostin gaude eta Bagabiga faktoria erakutsiko dizuet. Bagabiga lagun artean sortutako proiektua da, duela 4 urte sortu zena, gutxi gara. Eta Bagabiga da Garagardo fabrika bat, taberna eta jatetxea, 3 gauzak leku berean. Bagabiga izena dator, Bagabiga iga Mikel Laborain abestitik, denok ezagutzen duguna abestia denez, horrela geratu zen. Eta, proiektu honen onena edo sekretua da, Garagardoa hemenatzeko fabrika txiki hontan ekoizten degula, eta behin Garagardoa ekoitzita dagonean, tanketatik zuzenean hemen ditugun 12 iturritara ateratzen da, haietatik 7 gure Garagardoak dira, eta gero besteak, kanpoko ekoizleen Garagardoak kartze ditugu, orduan bada modu bat Garagardoa bere momentu freskoenean konsumitzeko. Astean zehar arratsaldez irikitzen dugu eta asteburutan egun osoan zehar eta gehien bat eskaintze ditugu konpartitzeko razioak, hamburguesa oso goxoa dazkagu, gero baditugu plater pixkat elaboratuak, muskuiluak, langostinoak, risotto bat, orain sartu dugula kartan. Orduan pixkat denetik dago, baina gehien bat konpartitzeko. Orain ja Bagabiga ezagutzen dezutela, goazen sukaldera eta errezeta bat prestatuko dugu. Hemen gaude, Marianorekin, Bagabigako sukaldariarekin, eta gaur prestatuko dugu saieski errea patatekin. Hauek dira behar ditugun osagaiak, saieski iberikoa, Salamankatik ekartzen duguna, salmuera, barbakoa saltxa, eta patata baby konfitatuak. Eta azkenik daukagu tipulatxoak, txalota eta tipulina konfitatua. Lehenik eta bin saieski iberikoa salmueran sartzen dugu, eta hor orduta erdi egoten da gutxi grabara, eta gero labean sartzen dugu, zuzenean. Gaurkoan platera hau aukeratu dugu, dala oso egokia 2 pertsonen artean edo konpartitzeko, nola dan plater bat, aragiak bere grasa infiltratu dakan, oso ondo dijoa, adibidez, ipa fresko batekin, gure green jangelarekin adibidez, maridaje perfectoa alitzateke. Behin saieskia labetik ateratzen dugunean, txan egiten dugun barbakoa saltxa jartzen diogu. Barbakoa saltxa egiteko gure Garagardoa erabiltzen dugu, red deila, Russian red. Eta gero beste osagai sekretu batzuk ere ditu. Platerontan bezala, beste askotan ere gure Garagardoa izaten da osagai importante bat errezetan. Adibidez, muskuiluak iparekin egiten ditugu. Alitak ere gure Garagardoarekin mazeratze ditugu, eta beste plater askotan ere gure Garagardoa erabiltzen dugu. Saieskiaia prest daukagu, orain labera sartuko dugu, eta bitartean patatak eta beste osagaiak sardaian salteatuko ditugu. Saieskiaia prest dago, begira ze itxura daukan, patatak ere prest daude, eta orduan orain osagaiak platerean jarriko ditugu, jateko prest egoteko. Hau da gaurko plateraren emaitza, ikusi ze itxura ona daukan. Eta badakizuen nun gauden, Donostiko Bagabiga faktorian. Eskerrik asko eta hemen ikusten gera. Agur!
Hau Pagabi eta Mariano. Ze itxura txerrik hostila. Gozia saltzen aizaiak. Ze ona, ama, eskerrik asko, benetan bikote. Ze itxura, patata horrek salteatuta, Bai, motel. Ai, ama, bueno, gurean jarraitu beharko jau, ez da? Triskantza honekin. Bueno, hemen txe, guain, betu bat ingo jat ikusteko, erraz. Ingoek hartu, peatzen hasten bazaizu betu, irin tanto bat botak gainetikan, tanto bat. Eta gero honekin ingo deuna da. Bolatxu hain, izan deu perretxiko bat ingo deula, barren gorriak kasu honetan, betu, irin pixkat emango jatez peatzeko. Vale? Gero ingo deuna da, betu, hola jarri. Eta honekin, ontzila, betu, omendi pasako jau, ez peatzeko. Eta ingo zionadek. Txak? Txak, ondo da jaiz. Ostras. Txak, eta orduan, barren gorrila, bezala. Hola utziko izugu, bale? Ona, hola initzak, dozena erdi bat, hola, 10 bat, eta egosten jarriko ditugu, eta egostita gero sartuko ditugu mejunkian, huelta eta huelta. Hemen txedakauna da, behitu nola murrizten aiza egun, oilasko eta limoia, saltza, eta nibani jo hauek iragatzi, irinetik pasa, eta prejitzea. Bale? Bueno, ze gehiago dakak prestatuta guri kontatzeko. Ez dakiat, marisko bideia, basegiator intzen nula behin mariska de arba laun batekin eramantzen ez da gizema marisko eta txundituta gehatu bala, ez da? Oizan, Carmona, launa mantxe, ez da, demora juntza igula, santzian, mariskoa karri behar dia, zatek konbidatu zaskat, eta ez ziren ezer esan, Eta, bueno, bale. Eta nik Irlandatik etorri nintzanean, bakik, mariskoa, bai bogabantia, bai eboia, zentoioak eta hilda asko etortzea. Eta dio, txtate, hau denari hartu, pan denak egosi, nekorak, almeja de limo, baina, hola, Garra. Potente, oi, venga. Bueno, jarri ju, polizpanak kajon dioik, asko izango gea, zeman zate, igual da, venga. Jarri bazpare. Venga, ta, Zenba launentzako prestatu, zenba marisko ekarri, zenba sinaten bazkaltzen? Pues, 15, igual, emeretzi, vale. Eta zenba kilo marisko ekarri zenitun? Pentsasak, zertzan, joder, de memory, ez tarteko gaur de memory. The memory is not good. Hau esos. Ondarribin. Ondarribin, vale. Eta han konziertuko zaudela, eta bueno, pentsasak zemat harako denak sobratu zian. Pentsasak. Baina, eta baki zentzian kombinatuk? Fermi Muguruza, Pintza, Bestia, baina... Artistak. Baina hori abitxatu imerdema, hotel! Ez untituta gatu zian. Marisko badi zenbat, baina una pasa, lan guztinuak, baina... Galantak. 20-30, besta hundik eta jata dena eosita. 20-30 esate unian handia kiloko, tamainuak, kiloko, zuek ikasteko. Jartze unian adibes langostinuak, 50-60, da kiloko 50-60. 20-30, bikoitza, haundi jo, bikoitza. Petzaz eskan ikan, Irlandan, sakin, kamionakin, puten nintzen, puertoa eta gio, hango bizilagunak, puertoko jantia etortzen zen, matrimonioa, semiakin, batzu buiakin, besteak bogabantiakin, eta zan la hosta, ordu nik juten nintzen ara, nekorak selezionatzea. Nekora pequeña, nekora mediana, eta gio extra, esate zien, ez? Orduan, karo, uazan lan oso porilla. Baina, ostras, nekora bakik ez, kajak, orduan dituzte joan, egurezko kajak, alambrekin da bat. Guain ostrak etortzean bezala. Plastikosko, baina, bai. Eta, kurioso zanzaten, ganan etortzen zien matrimonioa ez, pareja, etortzen zen da. Bogabandiak ez, inglesak ez. Antzaken, tubua, eta zen pintzan sartu, eta klak, mosten ziren. Zertako, pintzan nervioa guztatuko, nervioa, bale. Eta ni hortan, egon dontzen demo, desente. Oitzon, kerridek. Kerri, nuntzio gori. Irlandan. Bale. Zema tardatzen zen un kamionakin area junta etortzen? Pentsasako, saginatik enatea, Nantesa jun, gero ferri jartu, oitezan ferria korkea bestela, o Inglaterra. Inglaterra pasa, una goza. Gusto gute zinean, Ai, ama. Xatik beste viajea eta kamionero eta orduan beti izan da gorra izan dela kamioneroan bizita. Zuetako ez da nahin gorra izan? Gurpilak aldatzia bai. Gurpilak aldatzia gaizki. Oso gorra izan. Gorra, ez da, gauza politaz eskan, baina gorra bai. Orduan nitunik 8 bat urte. Orduan dana ona, no? Eta zenbat denbora egon zinean ormarizkoak inaurrea eta atzea? Pues mira, izan zen,
80, 83, hiru bat urte, hola. Hiru bat urte. Bai. Eta, jo, mariskoa izan zen etzako, polita ez. Lo siguiente. Bai, Bai. Zer, gozatu itezen. Bai. Produktua gustatu, gozatu, ez da? Jo, biberotan, ibertzen duen, astero, hildakoak atea, den bostin zeitzen, ez? Bai. Eta hoizan la letxe, osea... Eta gero, karo, pediduak Madridikan merkamaria emateko, karo, hango klientiak, bialdo izkazu, lareun zentollo emiak, ez dakitzer, orduan... Dana hoi kudeatu, prepatu, eaman... Edo gauz bat izango dit. Behin, eskatu zeaten, 1000 bat zentolla. 1000 zentolla. Bai. Eta, dena, neurrikoak, tal. Pasaritun, aste bete, ua, baina beste lanin gabe, ua zaintzen. Hartu, eta igandian eman biertzen. Karo, hoi bakarrik emateko hemen handila da, orduan, aprobatzatzen gendun, merkado de la cebada eta dakate mariskoa, eta itxasoko ura nahi dintzen. Orduan, itxasoko ura ematen gendun ara, traka, kobratu. Eta gero, horra iritsin ditzanean, igual zauden, 15 kozinero. Eta, esakita, ekarri honea, venga. Baskulan de asita, tipo atorri zan, el gran jefe, eta mesela, haitu, hor hartu, zentullo hartu, vaya mierda. Vaya mala leche, no? Ordu zezantzian, zerten, lerrun pestao, kilua, ordu pentsasako, esto no pago. Me cago, ni, amustela nindagio, Baina ez. Hartu, fin, fapa, venga, vuelta, kamiona berriz, me cago. Hor bukatu ziren tonterik. Bai, Qué barbaridad. Erra, barbaridad, jakite gertatzen dianak egila esan nola da. Hamustelan hartu, Eta gero jendiak zea despreziatu, Nik etzakita unlako txompaino arbetu duten, Na, perretxiko jarrak indituzu. Betu, gauza bat ingo dugu hemen. Ingo dituguna da, perretxiko hauek egosten jarri. Egosten nahi dian bitartian, ni prejitutu beste horiek eta bertara sartuko ditugu. Eta ingo duguna da, nasketa hori oso erresa dana, ikusiko zue, batzuiak pikatu, gainuntzeko osagaiak nahaztu, eta hauek egosita daudenian, botako ditugu nasketa hortara, salteo txiki bat, eta egingo dugu, hau, eta hau, tipulakin plateraratu. Guantxe gatoz, bestela gaur egun dator, eta ez digu denbora ematen errezeta bukatzeko. Bueno, nita Paulino Gila dena aurreatu deu, esan bezala hauek egozitia, 30 minutu, telebistan bakizu magi egiten deula, ras, pasatu dira. Kontuatu alai, behitu hemen, Botako jau, hau da sesamo olioa, erabiltzalde zuzu. Ez, guk txota kabaio rei. Ez da gustatzen bitu zaila. Bai, arra. Arra, ikutun bat emateko zeo zerrei, ondo. Honek botako jaunaek, baratzu ja. Bale, hoi pikatu jak pixka, pikatuta. Bale, baratzu jain arte, bitartian, botako jauna da, azukria. Zira normalian batzu ja, dana bate alda bota, Kusiko zue, azukria, baratzu ja, piperra utza, bale, hau espeletako piperra, gauza ona. Jo hemen, soja, saltza gota, nago jo egur pixkat, bale, hau ondo. Eta, bukatzeko historia, batzu ja bota bertara. Perfecto. Emango jo vuelta makillakin. Fino, filipino. Ondo aiaiz. Txiste kontalari hona izela eta ez diu bota bat. Botako aldi guk. 10.000 saskat. 10.000? Kau, sos. Bat, nahirik, bat. Bat, bote, hola. Txoro bat, hola. Txoro bat, oitek, gugetu gena bezala. Gesten da emakumia. Bai. Pepotxa erosketako iteko zara potxakin. Bai. Eta etxetik enatea, hola, bezen pronto, hora gertezu. Ai, bai, Jesus, da, ze pasatzea eta, uste nu, hilda zinala. Nola ez date jazu ba? Ez que lenguan kopera beti oso ondo itzetean eitzen zutaz. Ez que eta egilek, Ai, ama. Hiltza izenian dana ona, Bai. Beka txila, ama. Qué bueno era. Qué bueno. Iaixi. Bueno, ikusi ezue harra indiu, behitu ze berezia perretxiko hauek, Bai. Eta hauek, ikusikoek, hau limoi ikutuakin da, oi asko saltzakin, gauza eharra. In behar deuna da, plateraratu. Venga, bagoaz, plater baten bila nijoa. Oina, Paulino, motxa guan, bestea botazak, Bestea bota berranda. Bai. Ostras! Venga! Eharra, sandiak guante bestar. Guantxe, de memori, pastilla hartu aldenik. Memori! Ero zaite dara, Paulino. Ez que dela, letxe, txiste kontatzen, pentsazatzu, egon gaitu, baina urtiak.
Baina, horak, norbetek esatek genian. Pun! Txiste kontatzen. Bai, zaila izatek, gala, Eta gio nerek ona kontatu eta se jodio. Gala. Bai, joa, per txistia joa, man, joder. Venga, emango Jose xat. Torre gara egizakoak, zenba txiste kontatzen zigun, guazan gue manajerra. Bai. Lenguan beha alaba ikusi nun hemen. Torre garai. Bai, arrazoi. Bai, una máquina. Artista hautza. Bai. Bueno, hau ikusi zu, ze gauza simple ez teguin, Deixente lan indeu, baina lanak eta gehiago etekinak etortzituk, ez da? Hombre, negozia pizka santor zeiak, Gartu altzai pixkak. Bu. Nei asko. Bueno, hola, sigarriko ju. Hemen pizka saltza. Tipulina bertan dakau. Hemen ditugun perretxiko berezi horiek bai. Ez da hit hori jamaitzeko, gainean peresi pizka jarri. Aita esatezia izai despistatu, Joseba. Peresi jarrizak. Hemen txedakau, gaur Paulinho eta Bilokin deun platera. Hore bat hemen izatia. Dakizue, Paulinho esautu nahazue. Bordatxo taberna, usuz bilien, mingaina onena. Jarrei osila, ojo. Ojo. Agur launak. Aio.